hasiera batetik gure asmoa edo bi helburu genituen eta jardunaldi hauek eta planteatu ditugunean. Alde batetik autorekateren inguruko gogoeta, hausnarketa bat egitea, eta honen inguruan sektore ezberdinetako ordezkariak biltzea. Lehenengoari dagokionez, gaur goizean 5 ekimenen eta eredu edo adibide politak aurkeztu dire. Bestetik, 80 bat lagun egon gara bilduta gaurko egunean zehar. Ponentzien kalidadea altua izan da, partaidetza aberatsa, anitza, eta hortik aurrera ondoriatu aldugu elkarrekin lanean jarrituko dugula. Beraz, gaurko planteatuta genituen helburu guztiak bete ditugulakoan